Goizeko 9:00etarako eskolako atarian talde txikitan antolatuta eta maskara jantzita eskolei ekiteko prest zeuden lehen hezkuntzako haurrak. Ia 6 hilabeteko etenaldiaren ondoren, urduritasunez, baina aldi berean gogotsu nabari zitezkeen ikasleak. Protokoloa jarraituz, modu ordenatuan sartu dira ikastetxean. Hamar minutuko aldearekin, 9:10 haur hezkuntzako umeen txanda iritsi da. Hauek ere, zaharragoen prozedura berdina jarraituz, taldetan bereizita sartu dira ikastetxean. Ez dira falta izan negar malkoak, baina ez da ongietorri besarkadak.